Bai, mila esker presidente anderea, diputatu nagusi jauna, diputatuak, gainontzeko batzarkide eta lagunok, arratsalde on. Bueno, zure gaurko hitzaldia entzun du guztiok, eta nik eman beharko banio titular bat edo esaldi bat definitzeko zein den zure jarduna eta zure esaldia, o zure diskursoa izango nuke, zuek gobernu bezala frogatu duzuela zaretela espezialistak orain arteko guztia suntsitzen, baina gero zuen modelo propioa ere eraikitzeko momentuan porrota izugarria daukazuela. Alegia, espezialistak bai suntsitzen, baina eraikitzeko momentuan zuen gaitasuna hutsaren hurrengoa dela. Hori izango litzateke titular nagusia, eta nik esango nuke, hori azkenean hori ere, alegia, orain arteko guztia, eraikitzen joan den guztia, puskatzeko eta suntsitzeko egin duzuela alegin handi bat, baita ere harreman politikoetan, eta gainontzeko taldeekin daukuzuen harremanetan. Gaur, zure hitzaldiaren hasieran, oso gogorra egin zait, nola aipatzen zenuen, eta nola leportzen zenien, egozten zenien, herriaren kontrako Gerra Zibilaren eta Audientzia Nazionalaren azkenean eraso horren aurkako kontestu horretan erantzunkizun pertsonala nola leporatzen zenien PSOE-ko, PSE, Euskadiko Ezkerra eta PP-ko gure hemengo kideei. Nik bide batez nire elkartasuna adierazten nieke, iruditu zaidalako ikaragarrizko eraso gogorra, pertsonala euren kontra, eta gainera iruditu zait danantzako gogorra, baina bereziki PSE-ren kontrako eraso zikina izan dela, bereziki zikina zuzen ere, iruditu zaidalako eurek behar izan dituzunean, euren babesa izan duzunean, oso diplomatikoa izan zerela, baina ikusi duzunean ja euren babesik ez daguzula orduan etorri zaiela egurra. Bereziki, niretzako, Garitano jauna esango dizut, bereziki iruditu zait zikina eta tamalgarria. Eta bestela, hitzaldia iruditu zait oso autokonplazentea. Neurri handi batean eta gainera esango nuke arlo gehienetan. Eta ikusten dut autokonplazentea bereziki izan dela ekonomi arloan. Zuk egin duzun irakurketa guzti hori, datu batzuk gora bera egia izan daiteke. Esango nizuke, konparatiboki agian egia dela Gipuzkoa, gainontzeko euskal lurraldeak eta bistan da baita ere gure inguruko lurraldea baino hobeto sego dagoela, baina hori da, eta behin eta berriro aipatuko dizut, eta esan dizut askotan, entzungo zenidan, neurri handi batean daukagulako gure inguruan ez beste inguruko lurretan ez dagoen pisu industriala. Gure herrian, gure lurraldean industriak dauken pisua, gainontzeko gure inguruan dagoen baina askoz ere handiagoa da. Eta bistan da, industriala ez den beste eredu guztia, erori den neurrian, bai adreilua, bai turismoa, horrelako industriaz eta ezagutzaz haratago edo beste modelo batzuk landu dituzten guzti horiek porrot egin duten neurrian, biztan da, gure modeloak eutsi diola askoz ere hobeto. Baina hori ez da kasualidadea, guk ez daukagu modelo industrial bat Gipuzkoan horrela tokatu zaigulako, ez landu egin dugu. Eta landu egin dugu besteak beste autogobernua sortu zenetik, esfortzu hori egin delako administrazio publikoen eskutik. Eta ez bakarrik alderdi politiko bat. Nik uste dut azkenean apustua izan dela, herri apustu bat, eta guztiok egin dugula apustua justu eusteko eta sakontzeko gure eredu industrialean. Beraz, zure autokonplazentziak errekorrido hori dauka. Errekorrido hori dauka oso laburra, hain zuzen ere azten duzulako, zu lege aldi honetan hasi zinenetik, onuntza 8.076 pertsona gehiago dela langabezian. Ez da zure ardura, ze niri hasi nintzenean ere, beste datu batzu zeudan. Eta orain askoz orokorragoak. Eta nik bukatu nuenean ere legealdia askoz orokorragoa nituen baita ere. Ez da zure ardura. Baina nik uste dut, Gipuzkoan 8.000 lanpostu o persona gehiagok langabezia izatea eta momentu honetan indizea 13,26an eukitzea, ez dugula inungo arrazoirik ematen autokonplazentzian erortzeko. Besteak beste, nik esango nuke hori ez dela zuri leporatzeko kontu bat, baina bai lepora dakizukela hain zuzen ere egoera horri aurre egiteko ekimen falta. Hoi, behin eta berriro aipatzen dugu baita ere. Ez daukazue gobernu bezala ez estrategia garbirik, ez eta ez duzu egiten esfortzu berezirik krisiari aurre egiteko. Ez dugu ahaztu behar, iazko aurreko legealdiko gure ardura izan genuenean nola egoera oso txarra zen, ez dakit okerragoa zen, oso txarra,
hasi berria, eta orduan xoka nik uste ondia izan zela guretzako ikaragarri, zuentzako bosgarren krisiko urtean ez da horren berria, baina garai hartan erori zen bezala aktibitate ekonomikoa eta langabezia azten joan zen neurrian, adibidez 2010 eta 2011-arako jarri genituela krisiaren kontrako planak, bereziak. Hobeak okerragoak ez dakit, baina gutxienez egin genuen planteamendu bat estrategikoa gobernuan esateko, aizuek kontu honi eman behar dugu lehentasuna, jarri behar dugu kapitulu bat bereziki hortarako, eta indarrak bildu behar ditugu horretara. Hori ez dago, tamalez zuen legealdian. Garai hartan baita ere sektore ekonomikoekin, jarri genuen martxan kolaborazio bat jakiteko eta pulsu bat hartzeko realitateari. Eta martxan jarri zen besteak beste Gipuzkoa aurrera. Eta lanan batzordea jarri ziren martxan eta lanean proiektu konkretuak egiten jardun genuen. Orain berriz, daukagun egoera da, jarri direla bi partida 2012an eta 2013an bat gurekin eta bigarrena PSeekin negoziatuta martxan, baina zuen aurrekontu zirriborroetan inungo aipamenik ez dela egiten horri. Beraz, meriturik izan baldin baduzu eta oso murriztua eta oso mugatua izan da, hain zuzen ere oposizioak hortara behartu zaituztelako negoziaketaren bidez. Horrek agerian uzten du baita ere zein zuen jarrera. Eta gero aipatzen zenuten, Gipuzkoa saretzen tresna bezala, Gipuzkoa aurreraren ordez eta Gipuzkoa berri baten bidetik, alegia, eredu berri bat nola martxan jarri nahi duzuen, orduan jarriko duzu tresna berri bat, aurrekoak kenduta, berriro ere aurrekoa suntxitu, hortan oso honak, eta berria martxan jartzeko momentuan jarri etiketa eta orain arte edukirik ez. Zuzendaritza bat bai, jarri duzu martxan, baina ez ekintzarik eta ez aurrekonturik. Eta iruditu zait, uste dut, nire lagunekin eta kontrastein dut, bereziki larria gainera, hor agertzen dalako zein zuen sensibilidadea, Gipuzkoa saretzen ez dakit aipatu duzun. Uste dugu ez duzula aipatu ere egin zure hitzaldian. Beraz horrek ere, agerian uzten du, ez bakarrik tresna horrek duen garapena, baizik baita ere, zein dan zuek ezartzen diozuen lehentasuna arlo horri. Zer, hain zuzen ere, da arlo horretarako tresna nagusia. Beraz, aipatu o ez aipatu, gutxienez pisurik bat ere ziozu eman. Aipatzen duzue, baina goiotan baita ere, azkenean indartzea sektore publikoa. Hori dela, zuen ikuspegiti behintzet, estrategikoki daukazuen hildo importantenetako bat ekonomia berpizteko. Esango dizut, azkeneko datuen arabera, Gipuzkoan sektore barne produktu gordinaren 3,6 dela sektore publikoa. 3,6. Beraz, hori indartzea garrantzitsua izan diteke, baina kontutan eduki horrek ze pixu daukan gure ekonomian. Guk uste dugu, eta behin berriro ere aipatzen dugu, eta gaur ere aipatuko dut, ezinbestekoa dela Gipuzkoak edukitzea planteamendu estrategiko bat berezia ekonomia sustatzeko eta krisiari aurre egiteko. Lehenago aipatzen zuen Partidu Sozialistako bozeramaileak, oposizioak legealdi hasiera-hasieratik exigitu zituen hori egiteko, eta ez duzu egin. Eta hain zuzen ere, eskaera politiko horri muzin egin diozuelako, guk, Euskal Alderdi Jeltzalea bezala, martxan jarrita daukagu, eta aurrera jarraitza eramateko hausmoa daukagu, krisiari aurre egiteko ekonomia sustatzeko foru arau bat. Ekonomia sustatzeko eta krisiari aurre egiteko foru arau hori uste dugu dela tresna bat zuek bide egoki batetik sartzeko. Ikuste dugulako orain arte eskatu, kasurik ez duzuela egiten. Kapitulu aldatzera noa. Eta aipatu horiko nituzke errepideak. Hemen ere, daukazue, master bat, doktora dutza daukazuela, aurrekoa suntzitzen, baina bide berriak ezartzeko momentuan, zuenak alternatibak aurrera atatzeko momentuan, porrota izugarria duzue. Behin eta berriro aipatu duzue, bidegi, bidelan, zuluak eta guzti hori desakreditatzeko eta suntzitzeko aurretik egindako guztia, sistema osoa, baina, karo, berria ezartzeko momentuan, esan behar daukagu adibidez, suntziketa lan horretan bertan bera utzitzen dutela 2012ko urtarriletik aurrera etxe garaten egon batzen bidesaria, hori bertan bera galditu zen, 21 hilabete egon da Gipuzkoa ez trafikoa bideratzeko tresnarik eta ez da ere rekaudazio tresna importante bat izan gabe, 10 milioi euro galdu ditugu Gipuzkoan 21 hilabetean ez dugulako rekaudazio sistema hori eduki, bidesariaren tresna hori etxe garaten. Eta hori larria izanik ere, zuek zeneukaten eskuartean
errepideen finantzaketarako aurre proiektu bat, eta ez duzue, ni dakiala behintzet, orain arte, zuk ez duzu aipatu, diputatu kontseilura eraman, badakizuelako batzar nagusietan ez dagozuela babesei kortarako. Babes horretarako saiakera induzue, baina porrota hori lortzeko momentuan. Beraz, berriro diot, zein da zuen ekarpena? Aurrekoa guztia suntsitzea eta bide berriak egiteko momentuan ez gaitasun ikaragarri bat. Aipatzen zenuen, harrotasunez, eta nik uste hortan arrazoi puntua bazen dukala, puntua baino gehiago, mugi txartelaren arrakastarena, ahaztu zaizu esatea, hori izan dela esfortzu instituzional bat, eta esfortzu horren kapitulorik importantena izan zela aurreko legealdikoa. Lurralde bus txartela martxan jarri zenean. Eta orain indizuela zuek, hori burutu, eta gainera ez erabat, ze oraindik ere Renferen integrazioa falta da. Beraz, esfortzu hori izan dela luzea, eta gainera bere urrats importantena aurreko legealdian egintzela ahaztu zaizu aipatzea. Hondakinen kudeaketa. Nik esango nuke, behin eta berriro baita aipatzen duguna, Bilduk legealdi hasieratik eta lehenagotik ere zeukan ezker abertzalearen impulsoz edo eraginez, helburu politiko garrantzitsu bakar bat esango nuke. Eta hori izango litzateke, errauste planta eta bere egitasmo hori suntsitzea, bertan bera uztea. Horretarako, bai ari zarete ematen aldituzuen urrats guztiak, eta badirudi laster batean GHK-ko batzarrak erabakiko duela egitasmoa ezeztatzea. Hori izango litzateke gaur egun daukagun fotografia. Beraz, orain arteko plangintza guztia botatzeko, urrats importante bat emateko prest daudete eta laster batean gertatuko da ematen dunez hori. Baina berria aurkeztuko momentuan, aurkeztu duzue, gainera hitzaldi formatu batean, ez duzue registratu batzar nagusietan, ez duzu aurkeztu ofizialki, egin duzuena da konferentzi modu batean aurkeztu, eta gainera trampa ikaragarri bat eginez, esanez, Pigurugaren garapen moduko planteamentu bat dela. Jakinik, Piguruben zegoen azpiegiturarik importantena eta azkenean ziklo guztia izteko zegoen tresna errauste planta ez egitea erabaki duzuela. Beraz, ez da garapena, baizik da aldaketa oinarrezko oso importante bat. Baina edozein kasutan, plan berri horretan, orain dela urte bete aurkeztu zein diguten plan berri horretan, proposatzen ziren eta maigaineratu ziren proposamenta azpiegitura guzti horiek non daude? Hori da nire galdera. Nun daude? Non daude zabor fardela gordetzeko azpiegiturak? Edo hori martxan jartzeko hirigintza planifikazioa non dago? Ze pauso eman dituzue azpiegitura berri guzti horiek martxan jartzeko? Eta hori horrela egonik, beraz, ez daukazu tresna berririk, ez daukazu bide berririk, ezarrita behar dan bezala, ari zarete, zalantzan jartzen zuek hartu duzuen konpromiso bat, da 2014 zabortegiak itxiko zen dituztela. Nik uste dut, diputadua, errazken diputadua izela esaten, ez da posible izango, 15 inguruan aber noiz izango dan posible, gutxienez zalantzan jartzen da ezinezko bihurtzen 2014ko konpromiso hori. Beraz, hori da ez, konpromiso hori bere momentuan hartu zena, zuek mantendu zenutena, berretxe zenutena, zalantzan dago. Biztan da zergatik, tresna berririk ez dago zuelako. Eta orduan zaharrekin jarraitu behar daukazuelako, zabortegiekin. Hain zuzen ere, eta ironia moduan hasiko naiz, Europako erakunde gomendatzen duten bidearekin, zabortegien bidearekin. Hori da zuen alternatiba. Eta gero, zuk aipatzen zenuen baita ere kontraesan bat. Nere ustez kontraesan nabarmen bat. Gaur zeneukan, ez dakit erdilo txati bezala, baino eskua luzatzeko parada hori edo, ez? Gogo hori gurekiko. Eta aipatzen zenuen, adostasuna daukagun azpiegituretan, hor elkarlan bat egin dezakegula. Gutxo gara, azpiegituren 80% inguruan aipatzen zenuen, Pigurugaren azpiegituraiek martxan jartzeko. Eta esango dizut, batzar nagusiek dagoeneko adostu dituzten, da onartu dituzten azpiegiturak martxan jartzeko, eskatzen diguzue, babesa. Badaukazue? Batzar nagusi hauen guztien babesa daukazue, onartua daude hemen azpiegitura guzti horiek, jarri martxan, ez daukazue gure babesik. Ez dagoezu gure babes beharrik. Babesa badaukazue dagoeneko, ja. Ez eskatu beharrik. Eta eskatzen lehen baiazu, esango dizut, dagoeneko daukazu babes hori. Baina martxan jarri, zure ardura da, zuk jarri bat jozu aurrekontuak mailanean, zuk eraman berozu kudeaketa prozesu guzti hori, zu zerelako ardura duna. Baina dagoeneko babes hori badaukazu. Eta aldiz, paraogikoki, azpiegiturarik garrantzitsuenean, hor ere, aurreztegi plantan,
Batzar nagusia hauen gehiengoa eta adostasuna eta babesa badaukazu, eta horrez ez du nahi. Orduan, nire ustez, farsa handi bat izan da gaurkoa. Ari zera eskatzen babesa, zu nahi dezunelako, eta aldiz guk ematen dizugun babesa guztirako hori parte batean ez duzu nahi, ez zaizulako komeni. Horrelako eta mentzat, gauzten ikustet askoz serio egin behar direla gauzak. Edozein kasutan, gure partetik bintzat, guretzako kezkagarriena da legealdi guztiontan gobernatzaren egitura eta gobernatzaren eskema. Lehenago nik uste eta aipatu dudala, eta Rafaela Romero Andereak ere aipatu du niretzako oso modu egokian. Modu egokian nik uste dut hitzak jandizki dalako, nik nezkan hitzak bere horretan esan dituelako, eta ez genden koordinatuta. Nik uste dut azkenean zuek gobernantzaren ikuspegitik, harremanen ikuspegitik, tamalez, azkeneko hilabetetan gero gainera modu indartuagoan, enfrentamentuaren aldeko apostu egin duzuela. Arlo gehienetan. Eta horrek zubigintza eta zubi guztiak puskatzeko eta botatzeko praxia ekarri du. Eta horrek markatzen du zuen legealdia. Nik esango nuke gainera, 3. urtean sartu gara, ez dakozue, gaurko zure hitzaldian ikusi dut, ez dakozue inongo asmorik aldatzeko, eta beraz zuen marka izango da enfrentamentuaren marka, legealdi guztian. Zubiak hautsi dituzue eta enfrentamentua izan duzue, adibidez gizarte politiketan, 3. sektoreoko eragile importante batzukin. Esango nuke gainera, asko eta asko, irabazi asmorik gabeko elkarteak direlarik. Horiekin enfrentamentua. Enpresekin eta bere ordezkariekin enfrentamentua. Hondakinen arloan, UTE-arekin eta finantza elkarteekin baita ere enfrentamentua. Gero, soziedade publikoetako langileekin, bidegin, GH-kan, baita ere tensioa eta enfrentamentua langileekin. Sindikatuekin dugu duzu baita ere, gezurra dirudi, baina baita ere, elarekin eta oendala gutxi eta irurekin ere bai, errepiden eskemarekin. Batzar nagusi hauekin dauko zuen enfrentamentua, ez duzuelako erantzun ere egiten. Oendala gutxi, ikusi genuen, azkeneko plenoan, gaizerrendaren inguruan zein zienteuk genuen. 100 puntu genuzkan, zuek erantzunetzen dituelako zenbait planteamentuei. Zuen beharra delako, eta gure eskubidea delako esplikazio hori jasotzea, eta nun eta erantzunik ez. Enfrentamentu bete-betea, eta gainera esango nuke errespetu falta ikaragarria batzar nagusi hauen kontra. Nik esango nuke guzti hori dela ahuldade politikoaren seinale. Konplejoaren seinale. Azkenean, indar politikoa daukanak ez dauka inungo konplejurik jartzeko martxan elkarrizketa bat eta adostasunetara iristeko. Ez da gizte tipotako konplejo dauko zuen edo ze barruan zer dauko zuen, baina erakutsi duzuen desgaitasun ikaragarria, hor dago beste guztiekin iristeko adostasun minimo batera. Eta horrek ekarri duena da, giroa okertzea eta gaiztotzea denbora aurrera doan eran. Eta nik esango nuke bukatzeko arlo horretan, justu zubi haustura importanteat, niretzako behintzet, nire ikuspegitik, importante nahi duzuela justu gure alderdiarekin, Eusko Alderdi Jeltzalearekin Gipuzkoan. Hor, hainbat eta hainbat arlootan, erabilituzu ez zuen erakundeak eta dituzuen ardurak guri eraso egiteko, eta hor ere, erasoa izan da pertsonala, lehenago aipatu dudan bezala. Eta horrek, biztan da, zubi guztia puskatzen ditu, eta gero hasten zeratezuek, eskua luzatzen adostasunak lortzeko. Baina, eitzen balen badugu errepasoa, hainbat eta hainbat kudeaketako arlotan, aurreko legealdiko kontuetan, kritika politikoa ongi dago, baina hortik aurrea iraina, manipulazioa eta eraso pertsonala nola etorri dan, guzti horrek daukan faktura da zubi guztia puskatu dituzuela. Eta hori berreskuratzea, ez daki posible dan, baina nahiko lan izango dugu guztiok hori berreskuratzeko. Eta uste dut oso txarra dela, nik ez dut egiten irakok eta positibo bat arlo horretan. Agian nire alderdiko bakarren batek egingo du irakurketa hori, ez? Alegia zuekin zer ikusik ez dagoela, zer eginik ez dagoela, eta hola hobeto, ez, nik ez. Ni daukadan ikuspegi, abertzalearen ikuspegi arloan, irakurketa abertzalean, nik garbi daukat, abertzale guztiok batek jezalima dugu, gure herriak ez duela aurre ingo, bere eskubide nazionaletan. Nik hori garbi daukat. Ezinbestekoa dela, abertzale guztien artean, gutxiengo baten inguruan, adostasun bat lortzea. Baina hortarako ezinbestekoa da gutxiengo konfidantza bat. Eta hori, nik esan guztut, nire impresioa da, hori puskatu egin dela. Eta puskatu duzuela, zuok gainera puskatu duzuela. Beraz, nioen bestela, nik sinisten dut, abertzalen arteko elkarlanean, orain momentu enten hori ezinezkoa, eta inbidiaz ikuste dut adibidez, nola Katalunian egin duten aurrera arlo horretan.
gutxiengo baten inguruan, katalanek ados jarri dira, batipat abertzaleak, baina ez bakarrik abertzaleak, hor ere inbidia pixkat ikusten dut, ze Euskal Herrian abertzale ez direnak edo konstituzionalista diren horiek ere, ez dute Katalunian egin duten urratsa egin, gure herriaren, gure nazioaren errekonozimentuaren ikuspegitik eta bere erabakitzeko eskubidearen ikuspegitik. Baina ez den kasutan, inbidia handia ikusten dut nola Katalunian soberanotasunaren bidetik nola urrats importante bat egiteko aukera daukaten, besteak beste euren artean adostasuna lortu dutelako. Bazan esaldi bat azkenean ez, Katalunia herri bakarra, un sol poble, Katalunia, nik uste dut alderdikeriak aipatzen zen dituen zuk lehenago Aritan jauna, horiek alde batera utzita elkarlanari ekingo bagenio, gure herrientzako asko zobera izango litzatekeela. Edozein kasutan, hori ez bakarrik hitzekin, baizik eguneroko konportamentuarekin. Ez da denbora asko, baina beste apartatu bat niretzako oso importantea da zuk aipatu duzun araugintza eta plangintzaren inguruko irakurketa bat egitea baita ere. Zein da gure irakurketa. Eta hor esango nuke baita ere, ez dela bat ere emankorra izan zuen legealdia eta desde luego kurso politiko hau ez, eta badirudi urrengoa ez dela izango bat ere emankorra. Aipatu duzu foru arau bakar bat, hain zuzen ere, foru administrazioaren gardentasuna bideratzeko foru arauaren proiektua. Baina hori, dagoeneko aurkeztu egon behar zuen, hain zuzen ere, 2013ko ekainean. Badirudi, nik azterketa hori egin dut, eta zuen egutegi normatiboan hori aipatzen zen, fetxa hori. Eraz, atzeratuta dago, eta berez gara izazezu bete konpromiso hori. Baina edozen kasutan, hori aparte utzitaz, hori aurkezteko konpromiso hartu duzu, beraz gaitzerdi aurkeztea, hori izateke nire kritika handiena. Non dira 2013ko lehen hiruhilekoan ekarri beharreko bat bide-azpiegiturak finantzatzeko foru arago proiektua, bat, edo hirugarrenei telekomunikazio zerbitzuak eskaintzeko Gipuzkoako bideen herri jabaria okupatzeagatiko tasa arautuko duen foru araua. Hori, konpromiso hori ez duzu bete ez dara. Ez batean eta ez bestean. Non da mendietako foru arau proiektua 2013an aurkeztu beharreko azena, zuek hartutako konpromisoen arabera. Non dago parte hartzea arautuko duen foru arauaren aldaketa berri hori edo maigainan jarri zen duten hori. Non dago eta noizko prebentziorako foru araua, konpromiso guztiak hartu dituzuek eta etzerate inolaz ere betetzen ari. Eta azkena, noiz eta noizko gizon eta emakumeen arteko berdintasunerako foru araua. Azkenean, ikusten duguna da foru arauen ikuspegitik ez duzuela hitza bete, atzerapenarekin bai batean, baina gainontzeko geso guztietan ez. Eta gero planen ikuspegitik, adibidez, gaur aipatu izan da plan bakarra, lurraldeko iraunkortasun energetikoaren foru plana, eta gu gelditu gara pixka moskeatuta, ze azkenean, idatziz emantzen diguten erantzun batean, esaten zenuten 2012ko uztailean ja dagoeneko prest zegoela eta amaituta zegoela. Nun egon da? Kajoian egon da urte betez? Orain aurkezteko. Orain dela urte bete prest zegoena. Edozein kasutan, hori martxan balema dago, berriro diot gaitzerdi. Baina, aipatu ez direnak eta kezkagarria da guretzako da adibidez Euskararen plan estrategikoa. Hori izan zen baita ere planen zuen konpromiso bat, ez duzu bete. Edo parte hartzearen plan estrategikoa baita ere, ez da bete. Eta bidaietarako kotxea konpartitzeko plan estrategikoa ere aurkeztu zen duten, edo esan zen duten egingo zen dutena, eta hori ere, ez da bideratua izan. Beraz, zertan gelditu dira konpromiso guzti horiek. Galdera. Beste apartaduan niretzako oso importantea, eta atzoko egunean da gaurko egunean ikusi duguna, zeintzu diren, izango litzateke, bake prozesuaren arlokoa. Ni bai uste dut, eta ni badauka konbentzimentua orain dela ia bi urte, etak erabaki zuenean armak behin betirako uztea, edo bortizkeria erabat baztertzeko erabaki hori hartu zuenean gure herria sartu zela bake prozesu batean. Sartu zen, abiatu zen, baina hasi egin zen. Hasi besterik ez. Eta nik uste dut, kasu horretan danak ezagutzen dugu bake prozesuetan aurrera egitea oso zaila dela, etxai asko egoten direlako, arerio asko egoten direlako, eta nik uste dut gure herrian bake prozesu hori martxan jartzeko eta abian jartzeko eta pixkar rekorridu ona hartzeko arazoak nabarmena daudela. Gure herrian biolentziak eta bortizkeriak
urte luzetan sortu duen sufrimentua gainditzeko, alegina guztiokin barra daukagu. Gu gainera, bai gobernuen ikuspegitik, edo baita ere batzar nagusietan jarri diren ekimen guztietan parte hartzen dugu, eta gainera leialtasun osoz. Uste dugulako hori ez dela ikutzen. Hori dela guztion artean zaindu beharreko eta babestu beharreko kontu bat. Eta ez, partidismoz negoziatu behar den edo jardun behar den arlo bat. Edozein kasutan garbi dagoena da, oztopo importantenetako bat dela, Espainiako gobernuak duen jarrera ezkorra. Nik esango nuke, bake prozesuari aurre egiteko jarrera aktibo hartu duela. Alde batetik, salbuespenezko legea oraindik ere aplikatzen duelako, legedi guzti hori, oraindik ere ez du atzera bota, eta gero baita ere, erakundeak salbuespenezkoak, adibidez, Auzitegi Nazionala, oraindik ere indarrean dago atzo tamalez ikusi genuen bezala. Beraz, existentzia mantendu egiten da eta erabilera indartu egiten da. Beraz, salbuespenezko tresna, legedi eta instituzio guzti horiek bertan bera gelditzeko eskari egiten dut nik. Uste dugulako, eta nik uste dudalako, bake prozesu batean sobran daudela eta oztopo besterik ez dela. Hori izango litzateke lehenengo irakurketa. Eta horren aplikazio bezala atzo herrira elkartearen kontrako operazio bat egon zen, eta nik esan beharra daukat, eta aipatu nuen atzo baita ere, niretzako guztiz onartezina dela ekintza hori, operazio polizial hori eta judiziala, Audientzia Nazionalaren erabaki izan zen neurrian. Nik uste dut, atzo gertatutakoak eramaten gintuela orain dela 10-15 urtera, eta galdera da nor nahi duen hori. Nor daukan interesa hori gertatzeko. Eta nik uste dut, gure herriaren 100% diola, berak ezetz. Beraz, ez da gure herriko inork defendatzen duen posizio bat orain dela 15 urtera itzultzea. Beraz, non dago impulso politikoa? Zein dauka impulso politiko hori atzera egitekoa. Nik uste dut, benetan kezkaz hartu ditu denak atzoko egoera, tamalgarra izan zen, egoera bera, egon ziren baita ere bortizkeri egoerak, gainditu beharrekoak, eta nik uste dut danak egin beharra dukagula autokritika arlo horretan. Eta hor utziko dut. Eta azkeneko puntu bezala, nik diot azkeneko dela, baina ez garrantziz, izango litzateke euskara eta kulturaren arloa. Zuk ere azken errepasoan egin duzuna. Nik egin dituzke bi apunte nagusi. Lehenago izango litzateke, egia dela normalizazio ikuspegitik esfortzuarekin jarraitu beharra daukagula, baina egia da baita ere, gure herriak eman behar ditugula bi jauzi kualitatibo euskararen normalkuntza arlo horretan. Lehenengo izango litzateke euskarazko edukien arlokoa. Alegia, euskarazko kultur edukiak sortzeko eta behar dan bezala edatzeko esfortzu berezi bat egin beharra daukagu. Adibidez, tabakalera dauka hortan protagonismo importantea, baina oraingoz nik esango dizut zein da nire inpresioa, eta ez dijoa gainera zuen ganako kritika bezala, nik uste dut kritika orokorra dela, ez dugula behar dan bezala definitu proiektua, eta gero gainera proiektu horren aplikazioa euskarazko konteniduak sustatzeko arlo horretan, oraindik ez dagoela behar dan bezala landua eta zehaztua adibidez euskal kultur sorkuntzarako sektorearekin, bai ikusentzunezkoekin eta bai gainontzeko guztiekin. Beraz hor, arlo hori behar dan bezala landu beharra dagoela, eta hori egiten duzuen neurrian gure babesa izango duzu. Horrez gara hasiko politikakerietan eta liskarretan, nik uste dut hor gure babes osoa izango duzuela, perspektiba handiarekin gaina jokatuko dugu arlo horretan. Eta bigarrena izango litzateke, euskararen erabileraren inguruan gure gizarteak eman beharra daukan urratsa. Konteniduak bai, baina gero baita ere kalean eta esango nuke tabernetan, jatetxeetan, zerbitzu publiko guztietan, euskarak urrats berri bat egin beharra dauka. Orain arte egindakoa importantea ezagutzaren ikuspegitik, belaunaldi berria datoz eta gehientsuna badakite euskeraz, baina erabileraren arlo horretan azkeneko datuek ematen diguten irakurketa oso kezkagarria da. Jakin bai, baina erabili ez. Eta ni etortzen zait beti, Irlandako mamua. Estatu bat eduki, administrazio publiko bat eduki, eta hizkuntzak gainbera. Orduan nik uste dut euskaldun bezala egin beharra daukagula esfortzua baita ere hortan, eta jarri beharra dauzkagula martxan neurri batzuk, herritarren atxikimendua indartzeko eta erabilera baita ere indartzeko. Ez baita legez ezarriko edo administrazio batek ezarritako kontua bakarrik, hori ere bai, eta nik ezarri hori komilarten jarriko nuke, ez zaidalako iruditzen inposak eta bide egokiena, baina edozein kasutan politika publikoek importantzia daukate, baina oso importantea da baita ere, esango nuke importantego baita ere, herritarren euren atxikimendu eta implikazioa. Eta hor, nik uste dut, asko daukagula egiteko guztiok. Eta hor,
horrekin bukatuko nukenik esanez, guk pentsat Eusko Alderdi Jeltzaleko batzarkide guztiok eta nire honek implikazio personala daukagula arlo horretan, eta gure partetik pentsat horretan babesa izango duzuela baita ere. Mila esker.